Pauta.info. Nahi dut pixkat kontatu gaur goizan gertatu dena, ni goizeko 8etan iratzarri naute, lagun batek deitua, pixkat jakinarazteko prentxan, Diario de Navarran agertzen zen berri bat, nire izena, nire argazkiarekin, eta hor berri horretan nire pertsona kokatzen zuten etako buruzagitza berrian edo olako zerbait, ez? Zagit, pentsatzen ahalko duzuen, imaginatzen ahal duzuen, nola sentituko zinateken zuek, edo nola sentitzen ahal nazen nik, ze pentsatzen dudan, nola bizi izan ditudan ordu guzti hauek, orain arte, ez? Alde batetik, haserre naiz, biziki haserre, gertatu denaren gatik, baina batez ere, kezkatua naiz. Kezkatua naiz, zen, hemen, herri honetan, Euskal Herrian, normalean jende guztiak badaki horrelako berri bat komunikabide publikoetan norbait izendatzen dutenean etako buruzagitza bezala edo etako militante bezala ondorioak zeintzuk diren edo izan daitezken guztiok dakigu. Ondorioek dira atxiloketak, torturak, bai? Orduan, pentsatzen aldu zuen nola sentitzen naizen nik momentu honetan. Berria aukera izan dudanean irakurtzeko, ikusi dut berri horretan, aipatzen zela ertzantzak berekiden artean zabaldu duela etako kide bilatuenen zerrenda berri bat, eta horretan, komunikabideen arabera, zerrenda horretan bi izen agertzen ziren, nire eta beste pertsona batena, nuen erraten duten hartu dugu laguk zuzendaritza edo erakunde eta erakundearen zuzendaritza. Komunikabide horiek, Diario Navarra, Diario Basko, El Correo, gero ez du jarraitu begiratzen, baina beste batzuetan guztu eta gertu dela ere berria. Horrek suposatzen duen zabalpen guztiarekin, zenbat jendereño iritsi den berri hori. Komunikabide horietako inork, eta errepikatzen dut, inork, ez da nire gana etorri publikatu berri hori zabaldu baino lehen, nirekin edo beste norbaitekin kontrastatzea ea hori egia zen edo ez. Berri horretan ez da zalantzan jartzen hor aipatzen dena, eta gainera hor zuzenean esaten dute nire argazkeren azpian Diario Navarran agertzen den titularra, izki handiz, esaten da, el relevo de la cúpula de ETA. Beraz, ni nire izen abizenekin eta nire argazkiarekin kokatu dute hor naizela momentu honetan etaren kupulan dagoen zuzendari berri bat, horrela. Eta hori guztiz gezurra da, horrela esan behar da. Nik egiten dut bizitza arrunta publikoa, badaukat lana, duela 5 urtez bihotzeko ebakuntza bat izan dut, horrek suposatzen du guztiarekin, badaukat bizitzara osorako medikazio bat egunera hartu behar dudana, horrek suposatzen du ere bai kontrol medikalak behar dituela hilabetero eta urtean behin ere bai beste errebisio batzuk, beraz, badaukat segipen medikala, zorrotza gainera. Behar dut bizitza lasaia eta erlajatua egin behar. Olako baldintzetan dago. Badago beste, nola esan, bizitza publikoa eta normala egiten dudanaren beste froga bat, dira horiek, lana, hemen nagola, gaur bertan ona etorri naizela, baita ere aurreko larun batean, Ezkera Abertzale osoa prentxaurre masibo bat egin zuen 300 piko militanteen artean hor nintzen, nahi baldin badituzue argazkiak begiratu hor lehenengo lerroetan nengoen, publikatu da zerrenda luze bat hor geunden pertsona guztien izen abizenekin. Beraz, eta froga bat hemen nagola bizitza normala egiten, ez? Prentxaurre hori izan zen, Ezker Abertzaleak burutu behar duen eztabaida baten hasiera
emateko. Eztabaida hori deitzen da abian. Eta hemen argi gelditzen ari dena gaur gertatu denarekin, hori beste froga da, Ezker Abertzalea dabilela urteak eta urteak urratsak ematen argi utzi du gatazka hau konpondu nahi duela, bakea nahi duela herri honek, urratsak egiten ditu horretan, baina beste aldetik daukagu estatua edo estatuek ez dutela horretan nahi eta behin eta berriz ari dira traba jartzen bide horri. Eta gaurkoa nik horretan kokatzen dut ere bai. Zen ez dut uste akats bat izan denik. Pertsonalki, hasieran esan duen bezala, oso kezkatua nago. Galdetzen dio nere buruari zergatik gertatu den hau. Berriz diot, ez dudala sinesten, ez dut uste akats bat izan dela. Honen guztiaren atzean badago intentzio bat. Ez daki zergatik ertzantzak egin duen, nire izen eta argazkia horrela zabaldu duen. Zergatik komunikabide batzuk egin dute horren segida. Zergatik jarri date olako diana bat, bai, nire pertsonan. Eta zer da bilatzen duten guzti honekin, ez? Ari dira prestatzen bide bat agian hemendik gutxira egoten alden operazio polizial bat, nun berriz, behin eta berriz esaten duten bezala, beste kupula bat atxilotu duten, hori dira bilatzen duten, hori dira ari dira prestatzen? Hor usten dut nik galdera. Beraz, exigitzen dugu, bai, ertzantzako arduradun guztiei, eta baita berri hau zabaldu duten komunikabide guzti horiei, exigitzen diogu errektifikatu dezatela berehala eta modu publiko batean. Eta gainera berri hori zabaldu duten neurri berdinean. Espazio berdinarekin jende guztia ikus dezan gezurretan ibili direla. Berri hori, berriz diot, guztiz faltsua da. Eta ez bada egiten horrelakorik, horrelako rektifikaziorik, jakin dezazuen, beharrezkoa diren neurri judizialak edo bide judizialera joango garela ere.